Grabatzen ari garen unean gaueko 11:24 igaro diren honetan, Ezkurdiak eta Larrazabalek Azkoitian jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako lehen norgehiagokaren analisi egingo du. Ezkurdia zen favorito, baina Larrazabalek pronostikoak hautsi ditu 22 eta 21 irabazi ostean gogoratuko dugu. Ezkurdiak igandean irabazi zuela binakako txapelketa nagusia, geroztik aste zaila eta goraberatsua izan du arrazoi personalak tarteko. Iker Larrazabalek berriz agur esan zion B-serieko binakako txapelketari lehen fasean, Salaberrirekin batera, 7. geratu ziren eta geroztik buruz-burukoa prestatzen aritu da eta prestakuntza horrek zalantzari gabe fruituak eman dizkio. Partida hasieran ez dugu ongi ikusi Larrazabal, jokatzeko bai, ikusten zen fresko, ahal handiarekin, eta Ezkurdia berriz aparteko ezer egin gabe, egia da, asko jokatu duela eta ofizio handiarekin, baina aparteko erakustaldirik eman gabe oso erraz 10 eta 4 aurreratu da, eta hor Larrazabalek erru handi bat izan du izan ere, Larrazabalek Ezkurdia mugitu egin beharra zeukan. Badakigu Joseba Ezkurdia estatikoki pilotari ikusgarria dela, hor bere jokoan sartzen baldin bazara nekez irabaziko diozu, eta Larrazabalek horixe egin du partida hasieran, ez biak oso estatiko jokatu dute, oso geldo, eta hor partida guztietan Joseba Ezkurdiak irabazten irteteko boleto gehienak dauzka. Gainera, Larrazabalek pilota dezente galdu ditu eta hor arriskua egon da, arrisku handia gainera partida eusteko, bai baitakigu Larrazabali asko kostatzen zaiola partidei mentalki eustea, orain artean arazo eta gabezi handiak erakutsi ditu alde horretatik, baina gaurkoan guztiz kontrakoa izan da. 10 eta 4 horretatik aurrera, Ezkurdia erabat mugitu egin du, sakearekin batetik asko asmatu du, al handiko pilotaria baita Iker Larrazabal, kolpe luzea du, bolea zikeragarrizko ala du, baina duen gabezi nagusia pilota gehiegi galtzen duela da, eta lehen zatian hori gehi Joseba Ezkurdia eroso edukitzea garesti ordaindu du gero bigarren zatian, baina kontua kontu tantoak egiten joan da, kolore guztietakoa gainera, boleaz batzuk, ezkergantxoaren bitartez, luze jota errebote bat ere sartu du, 12 eta 10 aurreratu da, eta hori une oso kritikoa zen Joseba Ezkurdiarentzat izan ere, Larrazabalek egin dituen tanto horietan arbizuarrak ez du tanto bakar batean ere jokoaren ekimenik eduki, pixkanaka arazo fisikoak nabaritzen hasi zaizkio Ezkurdiari, fisikoki geroz eta akituago zegoen arbizuarra, eta igandeko finalean mehatxuak izan zituen, karranpa mehatxuak, azkenerako irabazi zuten, baina oso larri amaitu zuen, astea ere ez du erraza izan eta entrenamendu gutxi egin nahi izan ditu, eta egin batean esan daiteke Larrazabalek aukera baldin bazuen pilotari handi bati hor, izar handi bat irabazteko gaurkoan zuela aukera hori, eta ez du utxik egin. 12 eta 10 horretatik aurrera Larrazabal jaun eta jabe izan da, Joseba ezinean ibili da, defentsan erabat, Larrazabal erasoan eta gainera Ezkurdia asko bortxatzen, ezker hormarantz ere pilota asko sartu dizkio, asko sakatu du eta horrek begira Joseba Ezkurdia sake eramale handia dela, baina Larrazabalek ikeragarrizko mina egin dio, hor frontiserdi horretan sake oso onak egin eta askotan botera jartzera ere eraman du, airez duen ahala ikusita, eta 18 eta 14 aurreratu da gero Larrazabal, hori 18 eta 13 barkatu, hor jada bazirudien Larrazabalek partida aurrera errazaintxean aterako zuela, fisikoki askoz ere gehiago zelako, gainera etzen bat ere galtzen ari eta hori izan da gakoetako bat, gaurkoan ez du ia pilotari galdu une erabakigarrietan, eta nik uste horrekin oso pozik egongo dela Amurrioarra, izan ere askotan partidek ies akats ergelengatik egin baitiote, eta gaurkoan ez da horrelak hori gertatu. Baina Ezkurdiaren aurka sufritu egin behar izaten da, 21 eta 14 aurreratu da, baina gero
Eskurdiak sake hartu duenean ez du etxi, lehiakorra da, mentalki ere horretan asko ikasi duela esango nuke urteen poderioz Eskurdiak lehen partideetan askoz ere errazago ematen zuen amore izan zuen bolada bat ere partida guztia aurretik joan eta gero buelta ematen ziotenak denetik izan du Eskurdiak, baina azken urteetan zerbait irabazi badu hori lehiakortasuna izan da, azkenera arte lehiakor izan da, tanto bat, beste bat, Larrazabal geroz eta beteago ikusten genuen eta azkenerako 20 bana jarri dira, baina azken tanto horretan une batean irriste egin du Eskurdiak, gero Larrazabalek luze jo, Eskurdiak nola ala eraman eta gero ezkerzear bikain batekin balentria handiko garaipena eskuratu du Amurrioko aurrelariak eta honen bestez, 8 honenen artean izango da buruz-buruko txapelketan pilotako txapelketari prestigio handieneko txapelketan. Poze zoratzen egongo da Larrazabal ez baita gutxiagorako joan den urtean beserieko txapelketa irabazi zuen, aurten uda ez du erraza izan, txapelketa ere ez, presio handiarekin zebilen asko espero baita bere gandik eta ezin da aztu oraindik 22 urte besterik ez dituela, eta benetan meritu handia du gaurkoan egin duenak. Eskurdiak 21, Larrazabalek 22, Larrazabal final laurdenetan.